oroitzapen oso polita dira. Ni hartu nuen eszedentzia bat lanean eta, hori, asignatura pendiente zen euskararena, hartu nuen eszedentzia bat, 5 urtekoa. 5 orduko klasek hartu hasi nintzen egiten, ikan. Eta oroitzapen oso onak dauka batez ere, bai urtean zehar, baina barnetikikoa batez ere oso divertigarria, polita eta asko ikasi nuen. Eta giroa oso ona, ezta? Giroa nahiko ona, eta lo gutxi hori bai. Lo gutxi izan zen, ematen zuen, denok esaten zuten, zelako jaia bere eta, baina egia da, asko ikasi, baina... Eta normalean, asko jende pila ikasi ere ezautu dut barnetegian, euskaltegian. Eta ni oroitzapen ona, politak eta... Niretzako ere, eta dinamikoa zen, eta ni oroitzapen ona ere, ezta? Zibilizara urte asko eta horrela. Bai. Eta niretzako importanteena da presiori gabe joatea. Eta nire kasuan horrela izan zen, eta horregatik oroitzapen oso ona. Gauza asko gogoratzen ditut. Pasa nituen zenbait urte ikasle eta gero beste 13 urtez irakasle aritu nintzen. Igual, harrigarriena da, nik han topatu nuen irakasteko gaur egun institutuan planteatzen den modu bat. Esan nahi dut, bere garaian izugarri iruditu zitzaidan eta oraindik ere puri-purian dago. Ikasi nuen lantaldean aritzen, ikasi nuen divertitzen ikasle nintzenean, irakasle nintzenean ere bai, lan egiten gogotik, parrandak egiten, bada kontatzeko luze. Nire kasuan adibidez, naiz eta egunero joan eta azkenean gogorra da hori maiztasun hori mantentzea, nik lagun pila egin ditut euskaltegian. Eta orain, agian 2 urte pasata gero jarraitzen dugu elkartzen eta adibidez orain dela aste batzu elkarrekin joan ginen Fiesta Vendimiara eta mantentzen dugu harreman hori. Eta gero, ni sorte handia eduki dut irakasleekin. Tokatu zitzaidan ia urtero irakasle doktoreak, bai. Eta gero ja topean egon zen barnetegia. Barnetegian lezakara joan nintzen, ja C bat mailan, ja azken txampatxuan. Eta oso primeran pasatu genuen, eta ja egin genuen talde super dezente, eta nahiz eta ikasi asko, oso ondo pasatu genuen euskaltegian. Hori da. Egia esan, dauzkadan gomuta guztiak onak dira. Uste dut sorte handia izan nuela, taldearekin eta irakaslearekin. Taldearekin bereziki oso jende jatorra zegoen ikasgelan. Ez bakarrik jatorra baizik eta langilea eta beti laguntzeko prest, eta horrek asko lagundu zuen. Eta baita ere, irakaslearekin oso talde ona, trinkoa lortu genuen, berak beti zegoen gu laguntzeko prest eta oso ondo egon ginen. Nik zentzuretan gauza eragoratzen dut, eta batez ere buruan daukat modu grafikoan borobila. Ez dakit zergatik, aurretik hizkuntza batzuk ikasitan nituen, baina holan ikastea ez. Ez dakit beti modu irekian, beti sufritu gabe ikastea, berez ikastea harrituz eta hitz eginez, eta hori da niretzat ez dakit. Ez daukat gogoan holan asko ikasi eta sufrituta ez, berez ikasi nuen euskara euskaltegia.